urrengo panelari egingo diguren bide. Txanda aldaketa egingo dugu beraz, eleaniztasunak interneti ematen dion balio erantziaz ere, aritu berri dira, izan ere, hizkuntzak balio erantzia bere baitan baduela, ekonomia nola ez, eta gaur egun bizi dugun adimen artifizialaren garaiotan, are gehiago. Txanda aldaketa beraz, eta segidan aurkeztuko dizkizuegu hain zuzen ere, eskerrak emango dizkigu lankidei, guztia atontzeagatik, eta datorren tarte honetan, horri hau ez dago eskuragarri hizkuntza honetan. Hori ezaguna zaigu ez da, hizkuntza hainbatetan ezaguna zaigu. Eta Iba berriz izango dugu gidari, eta berarekin batera, Kristina Gestrin, Finlandiako Asamblada Suediarreko idazkari nagusia, txalo bero bat mesedez, Joana Kasa, Alemaniar hiztunen, elkarteko idazkari nagusia Polonian, Elizabeth Kripkova, Letoniar abokatu eta hizkuntza eskubideen zabalkuntza kasutan aditua, eta Usam Zukorlik, Serbiako Errepublikako adizkidetze, eskualde, lankidetza eta gizarte egonkortasunerako ministroa. Zuen txanda da. Ongi etorria. Dankeschön. Genau. An dieser Moderation mache ich aber auf Deutsch, nämlich weil ich selber Angehörige der deutschen Minderheit aus Ungarn bin. Und ich habe ja heute gehört, dass die englische Sprache sehr zunimmt. Und ich habe ja gesehen, dass die deutsche Sprache ganz schön unten landet, sogar unter Spanisch und Französisch. Deswegen möchte ich jetzt auf Deutsch weitermachen. Dankeschön für die Übersetzung erstmal. Eta ikusi dut alemaniera oso behean dagoela orain alemaniera, eta beraz alemanieraz hitz egingo dut orain jarraian. Eta horixe da, horri hau ez dago eskuragarri, hizkuntza honetan hori sarritan entzun izan dugu, izan ere badira eduki batzuk oraindik ere hizkuntza nagusietan bakarrik eskaintzen diren orrialdeak, eta hau dagoeneko alborapen bat da. Eta joera honen kontra egin nahi dugu momentu honetan, horretarako adibide ezberdinak dauzkagu, esate baterako Serbian, Polonian horrelako asko ikusi dugu. Aztertu egingo ditugu webgune horiek ikusteko zer egin dezakegun arazo hori konpondu ahal izateko. Ongi etorria egiten diot Kristina Gestrin, Joana Hasa, Elizabeta Krikova eta Usame Zukorlici. Atsegin handia izango da zuek hemen edukitzea. Lehenik, Kristina Gerstinekin hasiko gara, Finlandiako Asamblada Suediarreko idazkari nagusiarekin. Finlandian bi hizkuntza ofizial daude, finlandesa eta suekoa. Eta bi hizkuntza hauek aukera berean edo berdintasunean erabiltzen dira, baina nola funtzionatzen du honek mundu digitalean? Kristina Gerstin aipatu moduan Finlandiako Asamblada Suediarreko idazkari nagusia da. Horrez gain, bertako kontseiluko kide ere izan da, eta Baltikoko erakunde ezberdinetan parte hartu izan du. Egun, hainbat gobernuz kanpoko erakunderen kide ere bada. Eskerrik asko eta ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Eskerrik asko ona gonbidatzeagatik eta nire esperientzia partekatzeko aukera eskaintzeagatik. Eduki digitalez hitz egingo dugu panel honetan eta hizkuntza ezberdinak aztertuko ditugu. Nik nire kasua aipatuko dut lehenik, Finlandiakoa hain zuzen ere. Lehenik eta behin, testu inguruan jarri nahi nuke hitzaldia. Bera, nik nire erakundaz hitz egingo dut eta gure testu ingurua emango dizuet, izan ere, Finlandiera eta Suediera dira bertako hizkuntza ofizialak. Horrek esan nahi du, gure gizarteak bertan dauden beharrizan kultural eta linguistikoak aseta beharko lituzkela, hiztun bat edo bestea izan. Eta egia da, Suediera hitz egiten duen komunitateak
280.000 biztanle ditu. Hau da, bertako biztanleriaren 5,2 hartzen du komunitate honek. Guk, suediera hitz egiten dugun Finlandia rock, geure burua Finlandia hartzat dugu. Baina gure ama hizkuntza suediera da. Ez dugu suediartzat gure burua, Finlandiartzat baizik, hizkuntza bestea izan arren. Eta Finlandiako asanbladan suediarrak Folketingland izena duena, ondo pronuntziatu badut barkatu, bertako hiztunon ordezkaritza nagusia da. Bertan hainbat linea politiko ditu eta parlamentuko alderdi guztiak aktiboak izaten dira gure antolaketaren barruan. Gure zeregin nagusia suediera hitz egiten duen komunitatearen hizkuntza eskubideak babestea da. Eta bertako hiztunen eskubide kultural eta linguistikoak babesten ditugu bai nazio mailan, baita udalerri mailan ere. Urtero, Folketingetek 100 notifikazio edo jasatzen ditu suediera hiztunenganak. Eta hoietan salatzen dute euren eskubide linguistikoak ez direla bete. Batez ere, autoritatekin dituzten harremanetan 2022an eta 2023an salaketa hauen eren batek bertako zerbitzu digitalen gabeziari egiten zion erreferentzia. Eta zerbitzu digital hauek bi hizkuntza ofizialetan eskaintzea oso garrantzitsua da. Izan ere, gero eta zerbitzu publiko gehiago eskaintzen dira gaur egun modu elektronikoan, modu digitalean. Eta guk gure asanbladan dugun zeregina da, sektore publikoan erabiltzen diren tresna guztiak baztertzaileak ez izatea, eta bertako bi hiztun komunitatei zerbitzu ematea. Suediera bertako hizkuntza ofiziala izan arren, sarritan hau ahaztu egiten da mundu digitalean. Suedieraz hitz egiten dutenek aukera gutxiago dute zerbitzu digitalak erabiltzeko eta gogoetetzen maila txikiagoak dituzte zerbitzu digital horiekiko. Horietako asko gainera, hiztun horietako askok diote suedieraz ematen den informazioa finlandieraz ematen dena baina ez dela infidagarria eta arazoak daudela webgune bat finlandieraz aurkitzeko eta berriz suediar lekura bidaltzen dizula. Duela gutxi egindako azterlan batek hainbat adibide eskaini ditu funtzionatzen eta funtzionatzen ez duten irtenbideei buruz. Eta enpresa pribatuek aukera dezakete bi hizkuntza komunitatei eman nahi dieten zerbitzua eta legez hala egin behar dute leku publikoetan lan egiten dutenek, hau da bi hizkuntzetan eskaini behar dute. Hala ere, tresna digitalak eta webguneak lehentasuna ematen diete askotan Finlandiera hitz egiten dutenei eta gero itzulpenak egiten dituzte suedierara. Eta eduki nagusia finlandieraz egoten da, naiz eta ataria edo elebiduna izan. Ondorioetako bat da, azterlanaren ondorioetako bat izan da, webgune elebidunak sortzeko mailan aintzat hartu behar direla hizkuntza eskubide oinarrizkoak. Eta aldi berean, hainbat bertsio eskaintzen dira hainbat hizkuntzatan. Horretaz gain bermatu behar da orriak erabilerrazak eta fidagarriak izatea. Sektore publikoak, webguneak eta zerbitzuak eskaintzen dituenean, ikonoek, hizkuntzen ikonoak erraz aurkitzeko modukoak izan behar dira eta nabigatzea ere erraza izan behar da. Suedieraren eta finlandieraren artean.
Horretaz gain, neurri argiak behar dira zerbitzu digital berdintzaleak eskaintzeko testuinguru elebidun batean. Badaude lege proposamenak zerbitzu horiek arautzeko, eta normalean hizkuntza eskubideak bermatu behar zaizkiete bi komunitatei eta errespetatu behar dira. Hainbat elementu hartu behar dira aintzat tresna digitalak sortzerakoan adimen artifiziala erabilita. Teknologiek hizkuntza gutxituak babestu behar dituzte adimen artifizialaren bitartez, baina oraindik hastapenetan gaude. Adimen artifiziala itzulpena azkarrak eta transkripzioak egiteko erabiltzen ditugu, baina ez dira izan beharko luketenak bezain fidagarriak. Osasun erakunde batzuek erabiltzen dituzte, testuak suedieraz itzultzeko, baina arazoak ematen dituzte. Ze testu horiek ez dira zuzentzen, ez dira berriz begiratzen. Adimen artifizialeko tresnak garatzea garestia da, lankidetza publiko-pribatua eskatzen du, eta tresna horiek entrenatzeko tresnek entrenatu egin behar dira, aldaerak aintzat hartu behar dituzte, eta entrenatzen lana gogorra da eta finantzaketa behar da horretarako. Politikak behar dira hizkuntza gutxituen arloan adimen artifizialeko tresnak babesteko, eta azpimarratu nahiko nuke amaitzeko garrantzitsua dela onartzea pertsona batzuek ezingo dituztela zerbitzu digitalak erabila. Beraz, irisgarritasuna, oinarrizko zerbitzuetarako irisgarritasuna bermatu egin behar da. Plataformak digitalak erabiltzeko gaitasuna gora bera. Eskerrik asko zuen arretagatik. Die nächste Präsentation. Eskerrik asko, orain, Elisabeth Grifkovak hitz egingo digu, Baltiako estatuetara joango gara, Letoniatik dator bera, legelaria da, abogatua, eta digitalizazio aditua. Bazterkeria kasuak, hizkuntzan oinarritutako bazterketa kasuak aztertzen ditu, berak errusiera hitz egituen Letoniako komunitateko kide da, eta egunero gaurkotasun handiko gaiez eta arazoez hitz egingo digu berak orain. Nik ere alemanez hitz egingo dut, inglesa ez dadin horrenbeste gailendu areto honetan. Nire istorioa ez da arrakasta istorio bat. Ze gaur egun Letonian interneteko horriak, errusieraz daudenak, ixten ari dira. Eta arrazoia oraintxe azalduko dizuet. Letonia, Europar Batasunaren zati da, Errusiarekin egiten du muga, eta duela mende asko hainbat hizkuntza hitz egiten dira bertan, Letonian. Gutxiengo handiena, jende kopuruari erreparatuta, errusiarra da. Horretaz gain, beste jatorri batzuetako pertsonak ere baditugu. 137, biztanleen 137 errusiar jatorrikoa edo errusiera hiztuna da. Letoniera hizkuntza gutxitua da, 2 milioi hiztun baino gutxiago ditu. Jende gutxik hitz egiten du, gehiengoaren hizkuntza da, baina hala ere gutxiengo hizkuntza bada edo gutxitua da, hala ere, errusiera bertan. Letonian hizkuntza politika praktika txarren adibide da.
edo jardunbide desegokiena. Eta horrela lehentasuna ematen zaio hizkuntza bati beste bat zapalduta. Errusiar gutxiengoak 300 urte baino gehiago daramatza Letonian, baina Errusiarekiko harremanak ez dira onenak, hori badakigu guztiok. Ukrainaren aurkako gerrak Errusieraren debeku olatu berri bat ekarri du Letonian, eta horrela, nire ustez, urratzen ari dira gutxiengoen eskubideak eta arrazoi politikoak daude atzean, ez? Nolabaiteko estresa da Letoniako gobernuarentzat eta iruditzen zait ez dela ari gauzak ondo kudeatzen. Hier. Ja, jetzt geht es. Also, nee, es funktioniert. Das ist gut. Okay. Seid auch 2002 urteko abuztutik erakunde publiko Letoniako erakunde publikoak errusierazko edukia desaktibatzen hasi ziren beren webguneetan, eta horrela debekatu eginda errusiera erabiltzea orri ofizialetan. Estatuko presidentea hasi zen, Sekievich, ezabatu egin zituen testu ofizialen errusierazko itzulpenak, eta horrela presioa egin zuen eta esan zuen publikoak eskatzen zuela debeku hori, beste erakunde batzuk joan zitzaizkion atzetik. Hor ikusten dugu ekonomia ministerioaren zuzentarau bat esaten duena, estatuko enpresa eta erakunde guztiek uko egin beharko lioketela errusieraren erabilerari komunikazio ofizialetan. Jakinarazpen ofizial bat da, hemen ekonomia ministerioko webgunearen adibide bat ikusten dugu, hor badago informazioa alemanez, ingelesez, aipatzen dira inbertsio aukerak Letonian, informazio ekonomikoa dago, baina errusiar gutxiengoak ez dauka beraien hizkuntzan irakurtzeko aukera. Hauteskunde batzorde zentralak ere kendu egin du errusiera, orain letonieraz eta ingelesez bakarrik dugu informazioa. Migrazio bulegoak gauza bera egin du, hau da, kendu egin du errusierazko orria. Udalek gauza bera egin dute, eta udal administrazioak errusierazko orri guztiak ezabatu ditu, gizarte segurantza. Adibidez aurkituko genuke pentsioi buruzko informazioa. Laguntzei buruzkoa, langabeziari buruzkoa, adingabea dituzten familien laguntzei buruzko informazio hori guztia, dagoeneko ez da errusieraz argitaratzen, eta orain irailean, gertatu den azkeneko gauza izan da, gure gobernuak debekatu egin duela kutxazainetan errusiera erabiltzea. Bankuek ere ezin dute errusiera erabili. 2025ko urtarrilaren 30etik aurrera ez da egongo kutxazain automatikorik errusieran irakurtzeko aukera emango duenik. Horrekin esan nahi dut, gure presidenteak presio handia egin duela eta eraso hori justifikatu duela Errusiak Ukrainari egindako eraso hori, eta beldurra sortu da errusiar biztanleen artean Letonian. Lehen ere bazeuden tentsioak eta gatazkak, baina orain areagotu eginda, eta biztanleriaren zati batek oraindik beldur gehiagorekin bizi ditu.
gertaera guztiak. Nolabaiteko kulpabilizazio kolektiboa eginda eta Letonian erabat zabaldu da. Estereotipo politika batez ari gara, aurre iritziez, baina hori ez da legezkoa. Ze erru dauka gutxiengo batek, zer dauka ikustekorik herrialde batek beste bat erasotzen dionean? Gutxiengoen eskubideen aurka dijoa, eta norberaren askatasunaren edo askatasun individualen aurka, hori da egungo egoera, errusieraren erabileraren debeku dezentralizatu bat dago, baina inspirazioa hartu dute goi mailako funtzionarioengandik eta inspirazio hori zabaldu eginda. Zein litzateke irtenbidea? Gutxiengoen eskubideaen alde egin litekela, baina ez da oso probablea. Zergatik nago ni gaur hemen? Nik arreta erakarri nahi dut eta mai gainean jarri nolako ahulezia egoeran dauden gutxiengo horiek. Aurreko hamarkadetako proposamenak desaktibatu egin dira. Lehen, bazegoen nolabaiteko adostasun bat Letonian, eta horren arabera, gutxiengo hizkuntza gutxitu horiek ere erabili behar ziren nazio mailako jakinarazpenak egiteko. Baina gaur egun ez da ondo ikusten Letonian errusiraz hitz egitea jendaurrean, edo jendeak debeku horiek zabaldu egiten ditu norberaren ekimenez, eta horrela adibidez eskoletako jolastokietan ezin da errusieraz hitz egin. Orduan, zein da hizkuntza horren etorkizuna edo medikuen kontsultetan? Batzuek pentsatuko dute medikuaren eta pazientearen artean ez dela egon behar komunikaziorik errusieraz. Eta horixe da Letonian sortu den giroa. Beraz, udal erakunde guztiek edo estatuko erakunde guztiek desaktibatu edo kendu egin dituzte errusierazko webguneak. Hemen muturreko eskuinaren horri bat ikusten dugu, Europa osoan gertatzen den fenomenoa da, eta nire ustez Letoniari gertatu zaionez, Europako beste eskualde batzuetan ere gerta daiteke. Nik bila jarraitzen dut mekanismo juridiko eraginkorrak bilatu nahi ditut, joera horri aurre egiteko, eta pentsatzen dut teknologiak asko lagun gaitzaketela gure hizkuntza babesten baita egoera horretan ere. Eta Letoniaren kasuan, hizkuntza gutxituak sustatzeko modu bat izan liteke, badakit beste herrialde batzuetan beste neurri batzuk dituztela, baina Europa osoan indartu egin behar dugu hizkuntza gutxituen interesa eta defentsa. Für diesen Beitrag und natürlich aus Osteuropa aufgewachsene. Eskerrik asko. Eta orain Europa ekialdera jotzen badugu, esperientzia badugu, ni pixka bat gazteagoa naiz, baina badakigu ze ondorio izan ditzakeen hizkuntza bat debekatzeak. Eta ondorio horiek konponezinak dira. Adibidez, Polonian ere egon zen bazterkeria handi bat alemanierarekiko, edo alemanarekiko, eta ezin dugu hori onartu, ezin da hizkuntza bat debekatu. Berriz heldu nahiko nioke, gaurko lehendakariak gaur esan duen esaldi bati, esan du ezin dela egon lehen hizkuntza bat, bigarren hizkuntza bat, guztiek izan behar dutela, dituztela eskubide berberak. Orain, Serbiako egonkortasun linguistikorako ministroa dugu, bosniar gutxiengoaren zati da, eta Serbiako egoeraz hitz egingo digu gaur.
ladies and gentlemen. Jauna Andreok, ohorea da niretzat gaur hemen egotea. Ingelesez hitz egingo dut. Ze ez dago bosnierako aldi bereko interpretazio zerbitzurik gaur hemen. Arrazoia izan daiteke Balkanak ez daudela Europar Batasunean. Hala ere, eskerrak antolatzaileei ni gonbidatzeagatik eta aukera hau emateagatik, ze aukera oso interesgarria da gaur hemen gutxiengoen eskubidei buruz hitz egingo dut batez ere Serbiako hizkuntzen alorrean eta Mendebaldeko Balkanetan. Politikari gisa oso gutxitan erabiltzen dugu aurkezpen bat, pantailako aurkezpen bat, eta nire oharretan oinarrituko naiz eta laburritze egingo dut. Izan ere, badakit, ona dena, laburra bada, askoz hobea dela. Ministroa naiz, adiskidetzeko ministroa, Bosniar botoen gehiengoa lortu dugu Serbian eta beste gutxiengo batzuen botoak ere eskuratu ditugu. Eta horrela, badakigu oso garrantzitsua dela gaurkoa bezalako gai ez hitz egitea. Serbiako eta Balkanetako egoera konplexuagoa da. Orain arte entzun duguna baino konplexuagoa. Dakizuen bezala, herrialde batean bizkinen, Jugoslavian, eta garai hartan, bazen gehiengo bat, banaketaren ostean, Jugoslaviaren banaketaren ostean, egun batetik bestera, talde batzuk gehiengoa izan da aurretik gutxiengo bihurtu ziren. Eta egoera horri aurre egitea zaila izan zen. Eta ondorioz nire eskualdean, Sandrak eskualdetik nator, eskualde historikoa da, eta Serbia Montenegro artean banandu zen. Eta nire herriari etzaio gustatzen gutxiengo hitza entzutea. Horregatik, sarri, komunitate hitza erabiltzen dut horren ordez. Nitze nire hizkuntzan. Webgune publikoei dagokienez, Europar Batasunean ez dauden herrialdeak, batez ere Balkanak, transizio garai batean murgilduta daude. Europar Batasuneko lorpenetako asko gugana iristeko zorian daude edo prozesu horretan gaude. Eta hori gutxiengo hizkuntzetan dauden webguneetara ere aplika dezakegu. Halako webgune oso gutxi dago nire herrialdean, Serbian. Bosniar biztanleak 2,5 dira, Ungariarrak 1,3, 1,5 Albaniarrak eta 2,5 Erromaniak. Albaniarrak eta Ungariarrak, beraien hizkuntzak serbiarrarekiko oso desberdinak dira, baina bosniarren kasuan, Jugoslavia banatu zenean, hizkuntza ofiziala serbo-kroaziarra ere banatu egin zen. Serbiarra, kroaziarra, bosniarra eta montenegroarra. Eskandinaviako hizkuntzekiko oso desberdinak dira, ez? Suediera, finlandiera,
ulertzen dute elkar kasu horretan, baina Balkanetako hizkuntzen kasuan elkar ulertu dezakete baita ere, baina arrazoi politiko bat dela eta de facto hizkuntzek dialekto desberdinak dituzte, edo izen desberdinak dituzte. Hizkuntza bat dialekto izaten hasten denean, izenaren gaia ere eztabaidatu egiten da bilakaera horretan. Serbieraren eta bosnieraren arteko aldea da, karaktere desberdinak erabiltzen dituztela. Serbieran alfabeto ziriliko erabiltzen da batik bat, eta bosnieran latindarra, alfabeto latindarra erabiltzen da. Karaktere ofizialak zirilikokoak dira, baina bosniarren zati batek ulertzen dute hizkuntza, baina ezin dute zirilikoa irakurri. Webgune gehienak, Serbian, gehienek bi alfabetoak erabiltzen dituzte beren testuetan. Eta beraz, bosniarrek ulertzen dute informazio hori, baina edonola ere, Serbian gauza asko hobetu ditugu azken 15 urteetan, batez ere azken 10 urteetan, 2005-tik komunitate gutxiago ditugu. Eta beraiek hizkuntza gehiengoaren hizkuntzan jasotzen dute. Eta beraz, itzulpen bat egon behar da, hizkuntza gutxiengo hizkuntzetarako. Beraz, iraganarekin alderatuta hobeto gaude. Webgunei erreparatzen diegunean, ikusten dugu ahalegin handiagoa egin behar dela, oraindik ere. Ze batzuek aukera eskaintzen dute hizkuntza guztietan ikusteko, aipatutako hizkuntza guztietan, gutxiengo hizkuntzetan. Eta hau horrela da kasu askotan. Nik nire alderdiko presidente gisa hortaz arduratzen naiz. Eskualdeko lankidetzaren alde egin dugu, eta horrek isla dauka gai honetan. Mendebaldeko Balkanetan, 80ko hamarkadan, oso gaizki pasa genuen, eta adiskidetze politika hori baliatu behar izan dugu, eta zertan hobetu ditu gauza, espero dugu, politika horri esker gehiago errespetatuko direla komunitateen eskubideak eta gutxiengoen eskubideak, eta zehazki, hauxe da bidea. Horrela egingo dugu aurrera norabide zuzen batean, eta Balkanen kasuan, Mendebaldeko Balkanen kasuan, orain ere bide luzea dugu aurretik egiteko. Niretzat oso gogorra izan da Letoniako arazoaren berri izatea, Rusierako hiztunen gutxiengoari dagokionez. Iruditzen zait gutxiengoen eskubideak errespetatu egin behar direla herrialde guztietan. Eta hor dagoela aldea. Bereizi egin behar dira hizkuntzak eta politika, ez da gauza bera. Eta horregatik asko eskertzen dut gaur hemen eman didazuen aukera hau Bosniari buruz hitz egiteko. Serbiako eskualdeaz hitz egiteko, eta etorkizunean, hasieran mapa hau
ikusi dut mapa hori kongresuaren hasieran eta gustatuko litzaidake Balkanetako eskualdeak ere hor mapa horretan sartzea aurrengo kongresuan. Eskerrik asko. Und in Polen ist die Situation wieder ganz anders. Daher bitte ich Frau Joanna Hassa, die Geschäftsführerin des Poloniako egoera desberdina da. Hemen gurekin dugu Joanna Hassa. Poloniako elkarte soziokulturalaren burua, eta berak alemaniazko edukien berri emango digu Polonian. Orain bai, Joanna Hassa naiz. Poloniako alemaniar gutxiengoaren ordezkari naiz, eta oraintxe bertan Alemaniar gutxiengoaren konfederazioaren ordezkari naiz, eta lehen webguneen garapenaren arloan lan egiten nuen, beraz nik neuk diseinatuta garatu ditut hainbat webgune, eta nire esperientzetako batzuk partekatuko ditut, eta aldaketei buruz ere hitz egingo dut. Ze aldaketa gertatu diren Polonian. Polonian 13 gutxiengo daude onartuta, 4 etnikoak eta 9 nazionalak, eta alemana da gutxiengo nazional handiena. Hemen, hainbat proiektu jarri nahi ditugu martxan, baina aldaketa politikaren ostean, 1989tik, beraz, gure historia laburra da eta gerra ondoko garaian debekatuta zegoen polonieraz hitz egitea. Urte horietan ez genuen aukerarik izan hizkuntza hori ikasteko, nire gurasoek ezin izan zuten eskolan ikasi, eta nire amak ezin zuen alemaniera jendaurrean erabili, beraz desikasi egin zuen eta berriz ikasi behar du orain. Eta gerra ondoko garai horrek kalte handiak eragin dizkio hizkuntzari. Hutsune bat sortu zen hor, zeinetan belaunaldi bakoitzak edo hainbat belaunaldik ezin izan zuten hizkuntza belaunaldi batetik bestera pasa, eta ondorioa da orain hutsune hori dugula eta hor falta direla gurasoak gai izango direnak hizkuntza transmititzeko, eta erronka handia izan da hori nire belaunaldiarentzat. Das tatsächlich machen können, weil die das haben. Guk hizkuntza erakutsi nahi digulako gure seme-alabei, baino ez dugunez gurasoengandik hizkuntza hori jaso, orain zaila daukagu irakastea, eta nire belaunaldiko asko ez daude motibatuta euren seme-alabei alemanez hitz egiteko. Horrez gain, bada beste bereizgarri bat. Izan ere Polonian gutxiengo gara. Eta Alemania herrialdea oraindik etxaitzat ere hartzen da, eta etorkizunen ere horrela izango da. Guk hori sentitzen dugu gutxiengo gisa Polonian, eta dirudienean aldaketa politikoa etorriko dela, eta aldaketa hori kontserbatzaileagoa izango dela, joera horrek indarra hartzen du. Horixe bizitu dugu azken 8 urte hauetan. Eta, aukera izan dugu hizkuntza gutxituak ikasteko, baino Alemaniera jaso zuen kurrikulumaren 100 edo volumena askoz txikiagoa zen. Gainerako hizkuntzek astean 3 orduko saioak izaten zituzten, eta alemanierak astean ordu betez bakarrik ikasten zen. Guk baditugu gure 35. artikuluan jasotako oinarrizko eskubide linguistiko batzuk, eta haien baitan
Poloniak bere gutxiengoei euren hizkuntza garatu eta kultura zaintzen lagundu behar lieke. Hau da, ofizialki badaukagu baimena gure hizkuntza bera ikasteko, gainera badago beste lege gehigarri bat ere hori gehiago zehazten duena eta espresuki hizkuntza horien erabilera ahalbidetzen duena, bai esparru publikoan bai pribatuan ere. Horrek guretzat esan nahi du hizkuntza bera libreki erabili dezakegula. Eta gainera edukiak ere trukatu ditzakegula, bai maila publikoan, bai pribatuan, inolako restrikziorik gabe. Eta horrez gain hizkuntza ikasteko eskubidea ere izan beharko genuke. Eskubide horiek guztiak birmatuta daude araudian eta legedietan, baina duela 2 urte gobernuak diskriminazio bat txertatu zuen Alemanaren kontra. Orain, legegintza aldatu den honetan aurreko normaltasuna berreskuratu dugu. Baina, azken 2 urte hauetan, astean ordu betez bakarrik irakatsi ziteken hizkuntza eta hori ez da nahikoa noski. Honez gain, bertako egoeraren berri eman nahi nuke. Hizkuntza gutxituen legearen 9. artikuluak ezartzen du hizkuntza auxiliar gisa daudela hizkuntza batzuk eta horren arabera gutxiengo hori bertako biztanleen 20% ordezkatzen duenean agertuko litzateke. Eta beraz, 20% izanik, 28 udalerri daude non alemana hizkuntza aitortu egiten den eta gaitasun hori duen eskubide horiek bideratuko lituzken. Gerora sartuko naiz horretan gehiago. Izan ere, hemen interneteko webgunez hitz egiteko gonbita luzatu zaidanean, gure webguneak aztertu ditut, eta ohartu naiz webgunean interneteko sarbide horietan daukagula garela bereziki gutxiengo. Bertako webgune ofizialak arakatu ditut, administrazioarenak, bertako erakundeenak, eta baita alemana aitortzen den, hizkuntza auxiliar edo behikular gisa aitortzen den udalerri horren webgune ofizialak ere arakatu ditut. Eta hemen agertzen dira lortutako emaitzako 11 webgune aztertu ditut erakunde ezberdinetan. Lehenik esan, webgune bakarra dagoela Alemaniera hutsean. 11 elebidunak dira, 6 zati batean elebidun eta 8 dira polonieraz bakarrik eskaintzen direnak. Duela urte batzuk, hasi ginen bereziki gure webguneak zaintzen. Horrela, gure ardurapeko webgune horiek 2 hizkuntzetan publikatzeko, dena alemanieraz ere eskaini ahal izateko. Lehen etzen horrela, baziren artikuluak hizkuntza batean edo bestean soilik eskaintzen zirenak. Baina eremu honetan handiardudanetik, eta helburutzat elebidunak diren webguneak egitea, sortzea ezarri genuenetik gorantz doa tendentzia hau. Izan ere, arazoak izan genituen Alemaniera gure egunerokotasunean bizitza pribatuetan erabiltzeko eta iruditzen zitzaigun Alemaniera gutxi erabiltzen duten horientzat besterik ez bada ere edukiak alemanieraz eskaini behar zirela, hizkuntza gehiago erabiltzen has zitezen. Webgune horiek aztertzerakoan ikusi nuen iraganean
zailtasunak izan ditugula, eduki hauek guztiak eskuratu eta eskuragarri jarri ahal izateko. Baina egun ikusten dugu euren edukiak eskaintzen dizkiguten gehienak bi hizkuntzetan eskaintzen dituztela. Eta hori aurrerapauso handia da guretzat, kontuan izanik, sarritan ez dugula alemaniera hizkuntza erabiltzen publikoan, gehiengoarentzat errazagoa delako poloniera erabiltzea. Horrez gain, gure eskualdeko beste 9 webgune ere aztertu ditut, esate baterako Filarmonikaren webgunea edota gure bazkide diren erakundeen webguneak ere ikusi dut, publiko diren webgune horien gehiena polonieraz bakarrik daudela. 2 bakarrik topatu ditut elebidunak direnak eta ez dira erabat elebidun. Izan ere informazio praktikoa bakarra eskaintzen da azkenean elebidun zein webgunetan gauden jakin ahal izateko. Horrez gain aztertu ditut udalerrietako webguneak ere eskualde horietan non alemaniera hizkuntza auxiliar gisa onartuta dagoen eta horre ikusi nuen 3 ez dutela bertsiorik eskaintzen alemanieraz. Pentsatuz, Polonian gauda, zertarako behar dugu alemaniera. Eta ikusi dut era berean horietako 7 Google Translate erabiltzen dela, webgune horiek itzultzeko, naiz eta jakina den oraindik ere ez duela onargarria den kalitatea bermatzen. Horrez gain, webgune bat bakarrik topatu dut, itzulpen hori ondo egita zegoena, eta seguruenik pertsona batek berrikusi zuen itzulpen hori benetan onargarria izan zedin. Ikusten duzuenez, panorama mixtoa da, ikusten dugu hizkuntza laguntzaile edo auxiliar gisa duten udalerrietan kontuan dutela webgune horiek 2 hizkuntzetan edo alemanieraz ere eskaintzeko beharra. Zeintzuk dira dauzkagun erronkak? Webgunei dagokienez, antolaketatik ikusten gara baliabideak eta pertsonak falta zaizkigula webgune horiek edukiz bete ahal izateko. Ez daukagu nahiko langile, nahiko pertsonarik horrera bideratuta. Erakunde batzuek badituzte nahikoa langile horretarako, baina beste askok ez. Eta beraz, profesional horiek falta diren erakundeetan, erakunde horiek ez dute edukia alemanieraz ematea lortzen. Erakunde horietako asko, erakunde txikiak dira, eta seguruenik adineko profesionalak dauzkate, eta oso zaila izango da eurentzat eduki hau alemanieraz ere eskaintzea. Hala eta guztiz ere, beste udalerri batzuetan ikusi dudanez borondate falta dago, edota ez dute eduki hori prestatzeko behar izan nabaritzen. Horrez gain badira erronka teknikoak ere, izan ere Google Translateekin egindako itzulpen horiek ez dira zehatzak, dakizuenez. Eta horiek webgune edo itzulpen horiek zuzentzea koste bat dakar, eta erakunde guztiek ez dute kosteri bere gain hartzeko borondaterik. Horrez gain, webgune horiek garatu eta zaindu egin behar dira, eta elebidunak diren webguneak zaintzean garestiagoa da, elebakarra dena zaintzea, baino horrez gain badira oztopo kulturalak ere, eraberean falta da hizkuntza gaitasuna ere, askok ez dutelako alemana behar adina menperatzen bertako eduki horiek baliatu ahal izateko. Ikusten dugu, ongi idatzita dauden kasuetan ere, testuen polonierako bertsioen irakurketa ohikoagoa dela, alemaneko bertsioena baino. Horrez gain ikusi dugu, gazteek 2 hizkuntzak erabiltzen eta irakurtzen dituztela,
eta bestetik, bueno, askoren irakurketa da, alemanez irakurtzea ez dela praktikoa. Eta sarritan nahikoa da botoi batei klik egitea, itzultzeko eskatzeko. Horrez gain, badugu lege oinarri baten falta ere. Ez dugu alemanez edota publikazioak elebidun egitera behartuko duen oinarri juridiko edo legalik. Eta oinarririk ez badago, gero ez dago ondoriorik. Ez gobernu zentralaren aldetik, ez eta eskualdeetako gobernuen aldetik ere. Oraindik ez dago horrela egiteko behar izanik, eta beraz hor insistitu egin behar dugu pixka bat gehiago. Die Lösungsansätze, kurz gesagt, Organisationen müssen Inhalte konsequent zweisprachig erstellen. Zeintzuk dira konponbideak? Erakundeek euren edukia elebidun eskaini beharko lukete batetik, batez ere erakunde publikoetan. Erakunde horiei behartu egin behartzaile eleaniztasuna erabiltzera. Teknologiari dagokionez tresna hobeak, itzulpen tresna hobeak behar ditugu, eta horrez gain kanpaina gehiago egin behar dira. Elebitasunaren edo eleaniztasunaren alde. Horretarako pizgarri gehiago eskaini beharko lirateke. Horrez gain, azter daitezke adimen artifizialak eskaintzen dituen aukerak ere. Eta saiatu beharko genuke alemanaen aldeko esfortzu bat egitea, eta pertsonen eskutzi beharko da. Izan ere, adimen artifiziala transmituko badu hizkuntza, nola egingo dugu pertsonen arteko transmisioa. Eskerrik asko. I think we have no time for questions. No? Gut. Aber Johanna hat eine Frage an das Publikum mitgegeben, für zu Hause nachzudenken, dass jeder für seine eigene Minderheit diese Frage auch beantwortet. Einen vielen herzlichen Dank an die Referenten und auch an das Publikum. Und Joanak eman digu zer hausnartu, eta honekin itxiko dugu gaurko panela. Eskerrik asko bertako hizlari guztiei.